Bueno, herri baten bizi kalitatea, azken finean, herri batek ditun zerbitzuk eta azpiegituretan oinarritzen da. Eta horretarako herria prestatu egin behar da. Irisgarritasunan aldetik, adibidez, badaukagu Floriako igogailoa jartzeko asmoa, eta baita ere, adineko kontseiluarekin batera, arkitektura oztopoen aurkako plana garatzeko asmoa. Azpiegituretan bertan, adibidez, haur parke estali bat jartzeko asmoa, aurreskola bera handitzeko asmoa, DBH-ko ikastola, eta hemen ikuste zute musika eskola irisgarritasun aldetik eta dauzkan beharren aldetik handitzeko proiektua ere. Herritarren beharretara egokitu behar da bizi kalitate on bat lortu ahal izateko, kasu etxebizitza egokiak egin eta etxebizitzak egiteko intxaustiko eremua daukagu. Ongizatetik berriz laguntzak ongi gestionatzen jakin behar dugu, bakoitzak dituen beharretara. Bueno, orain arte askoitiko garapena talana eta bizi kalitatea, azpiegiturak ikusi ditugu, baina guretzako datozen 4 urtetarako oso garrantzitsua da baita ere askoitiko izaera. Guk 4 urtetarako programan badaukagu lema bat eta da askoitiarra gea eta askoitiar izaten jarraitu nahi dugu. Lema honen ondoren garrantzitsuena euskera. Euskera bai etxean, euskera bai lanean eta euskera bai kalean. Ondoren kultura. Askoitik baditu hainbat eta hainbat kultura elkarte egunero lanean dabiltzanak. Eta azken finean udaletxe batek izan behar du talde guztia hauek bultzatuko dituen entidade bat. Eta azkenik ondarea. Nondik gatozen eta nola joatean nahi deun. Ondare hori zaindu eta ondare hori bultzatzen jakin beharko dugu.